Izatarriak, ongi etorriak izan zaitezte zuen etxera, eta agurterri, senidei, realeko ordezkariei, Beasain Kirol Elkarteko kidei, eta gaur areto honetara gerturatu zeraten guztia. Guretzako opari handi bat da, ez? Dena gogoratzen dugu aprilaren 18ko gaura, ez? Sevilla urrun dago, baina Beasaindarrak Sevillan egon ginen, Beasain Sevillan egon zen, urduritasuna, indartasuna eta humiltasuna direla zuen baloreik handienak. Zelaian, izar batzuk dira, ez? Eta gaztetxoentzako izar batzuk zeate, guretzako ere bai, jokalari bikainak zeate, baina azkenean herrikidek zeaten hontan, gaur askoentzako ateratzen zatenean izango zeate klasean elkarrekin ikasitakoak, kuadrillakoak, bizilagunak, hilobak, dena delakoa, ez? Eta bida benetan garrantzitsua dena guretzako. Nahi bedezuke, horretxe pañueloa jarriko diegu, biei. Daukagu oroigarri bana, bertan irakurriko izango dugun bezala, ez etxi, eutxi, sinetxi eta erdietxi. Hitz hauek benetan garrantzia dute, ez dira hitz solteak, baizik eta zuen ibilbidearen bilakaera adierazi nahi dute, ez? Zuek hemen Beasainen hasi zinaten, Beasain Kirol Elkartean hasi zinaten, gero Zubietara joan zinaten, eta esango dugu momenturik onenetan eta txarrenetan batik bat ez zenutela amorerik eman. Gutzak plazer bagainen zuekin egotea, kopa Beasainek hartzea, bai Sevillan, Donostin, Beasainen Gipuzkoa guztien bizi izan genuna aztezina izan zen, eta nezi genuen olako momentutaz disfrutatzea, así que eskerrik asko. Ez dena aritzeta zaztu, eskerrik asko, bai Beasaindar gazte guztientzat eta batez enetzat ere batzea, lehenengo taldea sartu nintzenetik asko londu diatzu, eta netzak izan plazera izan da batzuk urte polita horiek bizitzea, partekatzea eta disfrutatzea, así que eskerrik asko eta atxalo ere baran akarritzen. Eta bukatzeko, festa asko disfrutatzea, oso pasatzea, haupa Beasain eta gora lehenak zaila. Atxaldeon! Eskerrik asko damen, hemen oterrikan. Binari izan duen zela gutxako bizton plazera honea etortzea eta zui kopa erakustea. Eta gaur baki zegunan, zitzok izan, ondo pasa, eta gora loinak zaila.
ematekora. Sustiria pizteko irrikaz gaude, jaiak astea doaz. Gaur festari hasiera emateko Beasaingo martxaren doinupean ekaitz elkarteko erraldoi eta buru